20. mendea benetako iraultza zientifiko eta teknologikoa izan zen. Elektrizitatearen etorreratik aro digitalera arte, aurrerapenek komunikatzeko, bidaiatzeko, sendatzeko eta unibertsoa ulertzeko modua eraldatu zuten. Garai hartako mugarri nagusietako bat hegazkinaren asmakuntza izan zen, Wright anaiak edo Da Vinci bezalako aitzindarien lanari esker. Geroago, erreakzio motoreekin aire garraioa iraultza handi bat izan zen bai arlo zibilean eta baita militarrean ere. Medikuntzaren esparruan ere aurrera pauso erraldoiak eman ziren. Ikerketaren eta teknologiaren arteko uztarketak gaixotasun batzuk desagerraraztea ahalbidetu zuen. Beste batzuk sendagarri bihurtu eta bizitza kalitatea hobetzea ekarri zuen. Flemingen penizilinaren aurkikuntzak edo Röntgen izpiek medikuntzaren norabidea aldatu zuten. Era berean, elektrizitatearen hedapenari esker, etxe-tresna elektrikoek eguneroko bizitza erraztu zuten. Garbigailua, mikrouhin labea edo hozkailua bezalako tresnek etxeko lanak arindu zituzten eta gaur egun eraginkortasun eta efizientzia handiagoa dute. Energia nuklearraren ikerketek itxaropen handia piztu zuten, baina arrisku handiak ere ekarri zituzten. Txernobil edo Fukushima bezalako istripuek eta Hiroshima eta Nagasakin erabilitako bombek hori agerian utzi dute. Espazioaren esplorazioa ere mugarri bat izan zen 1969an gizakia ilargira iritsi zenean. Ordutik aurrera, ikerketa ugarik mugak gainditu nahi izan dituzte atmosferatik haratago. Komunikabideak ere eraldatu egin ziren, inprentatik internetera eta sare sozialetara gizarte isolatu batetik mundu konektatu batera igaro gara. Edo hori esaten da. Azkenik, erlatibitatearen teoria edo Big Bangaren eredua bezalako aurrerapenek unibertsoaren ulermena errotik aldatu dute. Fisika modernoaren oinarriak ezarriz eta sinesmen zaharrak alde batera utzita.